Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan hizkuntza eskubideen behatokiko agurne gaubeka etorriko da gure platora. Eta ondoren, Nafarroako IESaren aurkako batzorde hiritarretik Jon eta Luzia ere gerturatuko dira gurera. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1821 azaroaren 11an, Fyodor Dostoyevski errusiar idazlea jaio zen. Gainera, azaroaren 11an ere, baina 1951an, Kim Peek estatubatuar Sabanta jaio zen. Horretaz gain, gaurkoa bezalako egun batez, baina 1985an, Bilboko metroko lehen tartea inauguratu zen, Plentziatik 7 kaleetara doana. Eta azkenik, azaroaren 11an ere, baina 2004an, Yasser Arafat agintari palestinarra hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur azaroaren 11 osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Osasun Departamentuak koronavirusaren aurkako prebentzioa azpimarratu du kasuen gorakadaren aintzinean ospitale egoera egonkor xamarrarekin. Nafarroko gobernuak aurkeztu duen euskeraren planari egindako ekarpenak erregistratu dituzte kontseiluak eta behatokiak. Energia eta hidrogeno berriztagarriaren plan osagarriko funtsen 76 langileentzako izango da eta horreko 25 lanpostu egonkor eta kualifikazio handikoak sortzeko aukera emango du. Fibrosi kistikoa duten 6 pertsona jaso ahal izango duten Nafarroan osasun sistema nazionaleko ospitaletan emandako kraftio sendagaia. Hasi dira Gazteluko plazako kioskoa garbitu eta zahar berritzeko lanak eta datozen 3 astetan eginen dira. Iruñako kultura aniztasunaren 6. foroak aurten hirian egin dituen ekintzak aztertu eta 2022ko edukiak aurreratu ditu. Aspaze, Osasuna eta Gil Jaurena kirurgilaria, kardiakoa, Nafarroko urrezko domina 2021erako hautagaiak. Eguberria aintzineko egunetarako greba iragarri dute garraiolariek. Euskara bideak euskarazko antzerki lan bat sortzeko beka antolatu du. Erriberriko Santa Brigida ermitaren zahar berritzeak 14. mendeko horma pinturaren lagin garrantzitsu bat atera du argitara. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, Uharteko kulturetxean Olentzeroren inguruko hitzaldia egonen da 7etan. Oier Araola izanen da hizlari eta tradizioa eta generoa landuko ditu. Gainera, gaur izango da Errigoraren saskiak erosi ahal izateko azken eguna. Nafarroa hegoalde eta erdialdeko produktuz osatutako 3 saski eskaintzen dira, eta horien balioaren 25% zonaldeko euskalgintzari bideratuko zaio. Horretaz gain, bihar Bentura Ruiz ipuin kontalariak euskarazko saio bat eskainiko du Artikako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan 4 urtetik gorako haurrentzat. Sarrera doakoa izango da, baina derrigorra izango da aldez aurretik gonbidapena hartzea. Gainera, bihar ere, denda ostekoak liburuaren aurkezpena egingo dute Karrikirin 7:30. Uxue Alberdiren liburuaren aurkezpena izango da, eta irakurketa dramatizatua ere eginen dute. Parte hartzaileak Uxue Alberdi liburuaren egilea, Martzela Abarzuza liburu dendaria eta Itxaso Agirre antzezlea izanen dira. Larunbatean, bestalde, goizeko 11etan hasita Galaxia margotzen izenburupean eskulanak egingo dituzte Iturramako zibiboxean. Larunbatean ere, Burlatan, izadi lehenbailen bere gurasoekin etxera ekar dezaten aldarrikatuko dute. Horretarako, 4:00 kale jira abiatuko da udaletxe plazatik, eta ondoren 6etan ikuskizun berezia eginen dute kulturetxean porrotx, enekantak, pantxika lamur, joaldunak, bertsolariak txaranga eta bestelako gonbidatuekin. Sarrerek 4 euro balio dute eta online eskura daitezke. Igandean, gainera, ordu batetan Totem Aretoan Afrika Bibangen kontzertua egongo da. Sarrerek 7 euroko prezioa dute online eta 10 eurokoa izanen dute han bertan. Igandean ere, baina 6etan hasita Burlatako kulturetxean
Nora zoaz Calamity obra ikusteko aukera izanen dute 7 urtetik gorako guztiek 4 euroko sarrerarekin. Eta azkenik, igandean, 5:00 Leitzako kiroldegian, Nafarroako bertsolari txapelketako saioa izanen da eta sarrerak bertsosarrerak.eus atarian eskura daitezke. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroak kutsaduren igoerarekin ez du baztertzen eguberrietarako berriz ere neurriak ezartzea. Gainera, Sesma Carolina Andres, Solanoko bizilaguna, A12tik atera eta astrainen seinale batekin talka egin ondoren hil dela azpimarratzen du. Argazkian, liburu dendak erresistentziazko ofizio bezala nabarmentzen ditu. Horretaz gain, Aspaze, Osasuna eta Gil Jaurena zirujauak urrezko domina eskuratzeko aukera izango dutela aipatzen du. Baita online bilketa handiak, 19tik 25 bitarte, 600.000 euro biltzea proposatzen duela ere. Kirolarekin lotuta, Bizkarre eta Gerendiainek Unai Laso babesten duela jasotzen du azal honek. Bestalde, Javier Esparzak etaren biktimen elkarteari planto egin eta gero, bere burua zuzendu egin duela jakinarazten du. Gainera, Navarra Suma Geroa Bai eta Euskal Herria Bilduk hezkuntzaren kudeaketa errefusatu dutela azpimarratzen du Notiziasek. Eta Volkswagen Nafarroa 2025ean auto elektrikoa egiten hasiko litzatekeela ere iragartzen du. Bukatzeko, konpartsa 29ean San Saturnino dela eta Iruñeko kaleetara itzuliko dela aipatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Nafarroak COVID bidez kutsatutakoen kopurua handitzean ez duela murrizketak berrabiaraztea baztertzen dio titularrak. Argazkian Aimar Olaizola ageri da. Bestalde, Nafarroak 15 urtean 2.604 erresidentzia plaza gehiago beharko dituela jakinarazten du egunkari honek. Gai aldatuz, Baztan eta Urdazubi laguntza medikoan abandonatuta sentitzen direla ere jasotzen du gaurko azalean. Horretaz gain, Sesmako bizilagun bat astrainen izandako istripu batean hil dela aipatzen du. Eta amaitzeko, CVCren lehen ordainketa urtea amaitu baino lehen emango dela iragartzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularra PSOEk 70ko eta 80ko sekretu ofizialak argitzeari uko egin diola da. Bestalde, taldeen neurrien ondoren aurrekontu txanda berria datorrela iragartzen du. Eta argazkiaren bidez aldiz, emisio errealen eta onartutakoen arteko trampa agerian uzten du. Jarrai dezagun berriaren azalarekin. Gaurko argazkia Aimar Olaizolari eskaintzen dio. Horretaz gain, Euskalgintzak Nafarroan konpromiso argiagoak eskatu dituela jakinarazten du azalak. Bestalde, Hego Euskal Herrian iaz COVID-19aren ondorioz 3.783 lagun hil zirela aipatzen du. Eta amaitzeko memoriaren eguna alderdi eta eragileen adostasunik gabe egin dutela jasotzen du. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, salaketak Iruñeko espetxean emakume bat hil dela salatu duela da. Bestalde, Asier Basurtoren deklarazioak nabarmentzen ditu. Esanez, gizartean ematen diren aldaketak ulertu behar ditugula euskararen bizi berritzean arrakasta edukitzeko. Eta azkenik, Navarra Suma, Geroa Bai eta Euskal Herria Bildu Jimenoren kudeaketarekin kritiko agertu direla jakinarazten du. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, osteguna, hodei gehiago agertuko dira. Naiz Nafarroa erdi eta hegoaldean ostarteak gailenduko diren, Kantauri isurialdean eta baita Arabako leku askotan ere, beho-hodeien tarteak ugariagoak izango dira eta giroa moteldu egingo dute. Hala ere, egunaren erdiko orduetan, mendebalderantz ostarte batzuk ireki daitezke. Haize suabea ibiliko da eta temperatura maximoak 13-15 gradu ingurukoak izango dira. Eta bihar, ostiralean, eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Egunaren ordu askotan hodeiak ugariak izango dira, batez ere Kantauri isurialdean, baina tarteka hodeien artean ostarteak agertuko dira baita ere. Egunaren bigarren zatian Kantauri isurialdean bereziki ekialdean euri apur bat egin dezake. Nafarroa hegoaldean ere hodei gehiago ikusiko dugu, baina giroa argitsuagoa izango da.
Temperatura pixka bat igo daiteke eta balio altuenak 15-16 gradu ingurukoak izango dira. Haize suabea ibiliko da eta arratsaldean ipar-mendebaldera egingo du. Orain hizkuntza eskubideen behatokitik Agurne Gaubeka etorri da, gure platora. Kaixo, Agurne. Kaixo, bai. Zer moduz? Ongi? Azken boladan, ez? Gehiagotan etortzen ari zara. Bai, hori da, ez dakit seinale ona den edo txarra, baina bai. Bueno, eta gaurkoan ez, pixkat hitz egitera zatoz Euskara planari buruz. Nafar gobernuak bere proposamenak ez aurkeztu ditu, eta zuek ere zuen ekarpenak. Nafarroko gobernuak, kasu honetan Euskara bideak jada duela hilabete batzuk ireki zuen Euskararen bigarren plan estrategikoa aurkezteko prozesua. Lantalde ezberdinak ireki zituen, hor ere parte hartu genuen hizkuntza eskubideen behatokiak zein kontseiluak, beste eragile batzuen artean. Eta, lehenengo zirriborroa edo hori publiko egin zen, eta orain azaroaren 11 arte egon da ekarpenak egiteko epea, eta guk bai kontseilua eta behatokitik 77 ekarpen egin dizkiogu plan horri bai. Hori ekarpen asko dira, ez? Bai, batez ere uste dugu asko zegoela esateko eta eremu asko ukitzeko, ez? Azkenean Nafarroko gobernuaren hurrengo 7 urteetarako euskararekiko gidaritza edo zeharlerro guztiak ukitzen zituen, gai oso ezberdinak eta ardatz ezberdinak tratatzen ziren, eta horietan guztietan noski zer esan handia dago bai. Bat egin duzu, ez? Hori da, bai. Eta, berez, proposatu duten plan honek, ez? Zertan datza, zeintzuk dira pixkat puntu nagusiak edo? Bai, ardatz ezberdinak daude, bai erabilerarekiko, administrazio publikoan ematen diren zerbitzuekiko, hiztun berriekiko, baina guk bai ikusi duguna, azkenean hizkuntza politika bat egiterakoan plangintza ongi dagoela, noski plangintza ardatz bat izan behar da, baina baita araugintza, eta horrekiko Nafarroak bai hutsune nabarmenak ditu, eta gero baliabideak ere eskaini behar direla, ez? Azkenean ez du ezertarako balio plangintza potolo bat egiteak, horren atzean araugintza sendo bat edo baliabide sendo batzuk ez badira eskaintzen plan horri burutzeari begira, ez? Gainera ez, azkeneko urte hauetan agian hutsune edo arazo nagusienak legediaren inguruan suertatu dira. Bai, hori da, guretzat hizkuntza eskubideak bermatzea helburu izango duen plan bat egiteko beharrezkoa da, ez bakarrik hezkuntzan edo ez bakarrik bestelako eremuetan, baizik eta Nafarroko gobernuaren eremu guztietara nolabait araugintza horretan herritarren hizkuntza eskubideak kontuan hartzea, ez? Orduan bai izango da guretzat mugarri sendo bat izan da ekarpenak egiterako orduan ere. Eta ze beste ekarpenez egin dituzu edo zeintzuk izan dira orokorrean zuen ekarpenak? Hori da, aipatu dugun bezala 77 ekarpen izan dira, batik bat saiatu gara aditzak guretzat garrantzitsuak izan dira aditzak. Azkenean aurreko planan ere hainbat neurri burutu gabe geratu ziren, aztertu edo bultzatu bezalako aditza jartzen zituelako Nafarroko gobernuak, eta guretzat kontuan izan 7 urteko plan bat aurkeztu dutela, garrantzitsua da burutu eta aztertu beharrean aurrera eraman edo bermatu bezalako aditzak erabiltzea, ez? Azkenean neurri batzu jartzen badituzu, ez da neurri horiek bultzatzeko baizik eta benetan bete daitezen helburu horiek lortzeko, ez? Gero bestalde, aurreko planean ere, hainbatetan aipatu dugu neurri estrategikoak behar direla, eta neurri estrategikoak behar dira, azkenean herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeari begira, ez?
Eta horretan helburu nagusi bat bai jarri dugu, azkenan departamentu, erakunde autonomo, Nafarroko gobernuak proposamen egin behar duela elebitko lanpostuei begira, ezarri behar ditu herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko lanpostu elebidunak. Eta noski gero gobernuak egin beharko lituzken deialdi guzti horietan beharrezko lanpostu elebidun guzti horiek kontuan hartu beharko lituzke, ez? Hori guretzat izan da neurri estrategiko bat edo proposatu dugun ardatzetako bat. Gero bestalde aurreko planean desagertutako hainbat neurri somatu ditugu, batik bat, hizkuntza klausula, hizkuntza irizpideen inguruan, bai Nafarroko gobernuak egiten dituen kontratazio edo diru laguntza deialdietan hizkuntza irizpideak txertatzeari begira. Neurri horiek bigarren planean desagertu dira eta guk berriz sartzea eskatu dugu. Baita ere, uste dugulako Nafarroko gobernuak euskararen sustapen lanak egin behar dituela, baina lehen aipatu dugun bezala ere, araugintzan sartu behar dela eta sakondu behar duela, ez? Gero bestalde, nik uste dut, termino orokorretan anbizioa txertatu diogula pixka bat plan honi, ez? Esaten dugu anbizioa behar zuela, azkenean hizkuntza politikak baduelako jauzi bat egin beharra. Ez da, ezin gara geratu beti euskara bultzatu, euskara sustatu eta eremu zehatz batzuetan bakarrik. Ez hemen araugintza bat eta anbizioz jokatu behar du, ez? Eta azkenik bai baliabide egokiak eskaintzearena. Eta horrekin nola ez, zerikusi handia du aurrekontuetan baliabide horiek txertatzearena. Hau da, euskara eta hizkuntza eskubideen aldeko neurriak hartzen baditugu, horrek aurrekontuetan ere baliabideak beharko ditu. Eta hortik ere joan dira pixka bat gure ekarpenak. Ordunez, orokorrean izango litzateke pixkat eskatzea plan hau anbizio gehiago egitea, ez? Eta kanpoan uzten dituen zenbait alor ere bere barne arditzan. Bai, azkenean da plan honi benetan txertatzea aurrera pauso bat gehiago, ez? Beti ezin garala gelditu termino berdinetan hitz egiten eta aurreko planarekin ere oso gutxi aurreratu zen Nafarroko gobernuan eta esan genezake termino batzuetan, adibidez araugintzarekiko ere atzera pausoak ere eman direla, ez? Orduan, gure kezka pixka bat da, oraingo plana 7 urtekoa dela, orduan 7 urtetan iruditzen zaigu bestelako neurriak exijitu behar direla, ez? Eta gero, bai Nafarroko gobernua plan hau egiterakoan ardatzetako bat zuen adostasuna. Guretzat hori adostasunaren kontzeptu hori ez dugu ikusten. Zergatik, azkenean eskubideak direnak dira. Uste dugu tratadu internazionaletan edo legedi internazionalak ere horrela Europako legediak jada definitzen ditu zer diren hizkuntza eskubideak eta hori ez da negoziatzen. Hau da, horrekiko ezin dugu adostasun bat helburu bilakatu. Adostasuna azkenean tresna bat izan behar da. Baina guretzat azkenean adostasun hori ezin da helburu edo ardatza bere horretan bilakatu. Guretzat Nafarroan eskubideak argi daude zeintzuk diren, baina lanketa pedagogiko bat egin beharra dago. Hori da ezberdintasuna. Orduan, ardatz hori ere aldatzeko eskatu dugu bai. Eta orain noiz jakingo da, ez? Edo ekarpen hauekin ze gertatuko da? Noiz emango dira hurrengo pausuak edo? Bai, hemen ja esposaketa publiko edo zirriborro hori publiko egin duten heinean, orain azaroaren 11 arte ekarpenak egiteko denbora egon da, gero Nafarroko gobernuak, kasu honetan Euskara Bideak aztertuko ditu ekarpen horiek ere, eta, suposatzen dut, jada urte bukaera aldera edo, oniritzia emango saiola, eta, suposatzen dut urrengo urtetik aurrera, aplikatzen edo lanean hasiko direla neurri horiekiko, baina esan dugun bezala, gure kezka horrez, ekarpen hauek
kontuan hartuko dituzten edo ez, eta gero, hutsune nabarmenak ikusi dizkiogunak, eta batez ere adostasun kontzeptu hori edo adostasun bila joate horrek kezkatzen gaituela. Orduan, ze uste duzue gertatuko dela? Bueno, ez daki. Suposatzen dugu, ekarpen batzuk egin ditugu hainbat eremutako ekarpenak, ekarpen batzuk nik uste dut oso aberasgarriak direla, eta jaso aldituztela, jasotzeko errazagoak izango direla, eta beste batzuetan, suposatzen dut ez dela kasu honetan adostasunik egongo, eta ez dituztela onartuko, ez? Baina bai, aurreko planetik datozen neurriak eta bete gabe geratu direnak, horiekiko bai, nik uste dut, 7 urteetan behintzat aurrera eraman daitezkeela. Besteak beste, esan nahi dut, adibidez, Nafarroko gobernuaren webgune zerbitzu telematikoetan oraindik orain ez daude edukiak euskaraz, ez dago tramite telematikoak euskaraz egiteko aukerarik, hor badaude hezkuntzan hutsuneak, badaude aizia zerbitzu publikoetan ematen diren hutsuneak, eta gero bai ikusten duguna da, hau ez dela bakarrik euskara bidearen kontua. Hau azkenean departamentu guztietan transbertsalki eraman behar den plan bat dela, ez? Eta departamentu guztietan beraien urteko planetan ere hizkuntzarena txertatu behar dutela, eta neurri hauek txertatu behar dituztela, orduan zerbitzuak euskaraz eman ahal izateko, orduan ikusiko dugu ere, honek jarraipen bat behar izango du, azkenan neurri hauei berme bat eskaintzeko, ez? Hutsune asko daude ez orduan, eta denen artean egin beharko litzateke pixkat, ez? Esfortzua edo. Bai, hori da, beti pentsatzen dugu, euskararena badela euskara departamentuak, edo kasu honetan euskara bideak eraman beharreko zerbait, baina guk hor ikusten dugu euskara bideak baduela ahalmena beste departamentuekin koordinazioan exigentzia batzu jartzeko ere, ez? Eta bakoitzak bere departamentuan eta beran lan lerroetan ikus ditzaten herritarren hizkuntza eskubideak bermatu behar dituztela. Baina, horri begira ere, klabea izango da, lehen aipatu ditugun lanpostu elebidunak ezartzearena bai. Orduan ez, aurkeztu duten euskara plan honetan, oraindik gauza asko falta dira benetako, ez? Hizkuntza eskubideak bermatzeko. Bai, hori da. Lehen esan dugun bezala, araugintza izango da klabea. Hor, ikusiko dugu ere, dekretu berriak, euskararen dekretu berriak zer ekartzen duen, baina, jada pistak eman dituzte, esan dute legeak ezarritako eremu euskaldunean adibidez ez dira behar bezala bermatuko, eremu mistoan ere baloratuko da, baina soilik lanpostu zehatz batzuetan, ikusiko dugu hori ere deialdietan zer pasatzen den, ikusiko dugu dekretua ere noiz heltzen den, bitartean lan deialdiak izango direla iragarri du jada Nafarroko gobernuak, orduan denago dago pixka bat hor airean. Eta plan honek ez asko baldintzatuko du Nafarroako etorkizuna? Baldintza dezake, esan dugun bezala 7 urte dira, baina plana bakarrik ez, planean ezartzen diren neurriak bakarrik ez, hemen baldintza dezaketena izango dira erabaki politikoak, ez. Honen atzean badaude erabaki eta estrategia politikoak, eta horre ere, ikusiko dugu hurrengo urteetan zen norabide hartzen duen gaiak. Orduan zeintzuk izango lirateke ez, zuen eskakizun zuzenak politikariei? Bai, eskakizun zuzenak izan behar dira, jada Nafarroko araugintza aldatzeko eta herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeari begirako neurriak hartzeko, esan dugun bezala, departamentu guztietan. Ez dakitez, amaitzeko zerbait faltatu izan den, esateko? Besterik gabe nik uste dut mezu horiekin ez, nahiko argiak direla. Bai, hori da, uste dut, jarraituko dugula gai honi buruz ea zerrateratzen den, eta pixka bate jarraipen bat egingo diogula Nafarroko gobernuari ere, neurri hauen betetzearen inguruan. Orduan, hemen pentsatzen dut beste bat etorriko naizela honetaz hitz egiten. Ea behintzatez albiste honak dauden hurrengo baten. Hori da, espero dut. Mila esker, agurne, tortzagatik eta beste bat arte. Oso ondo, eskerrik asko zuei.
Udalerrietako albistetara pasako gara. Berriobeitin, landa eta hiri kontribuzioaren 2021ko bigarren seihilekoa borondatez ordaintzeko epea hurrengo azaroaren 24ean bukatuko da. Helbidera gabetuko ordainagiriak ordaintzeko modua udal weborrian 012 telefonoaren bidez edo Lakaixaren eta Nafarroako Rural Kutxaren edozein sukurtsaletan dagokion ordainagiria aurkeztuta egin daiteke. Helbideratutako ordainagiriak haien kontuetan kargatuko dira azaroaren 24ean. Aipatutako epea bukatuta, ordaindu gabeko ordainagiriek legeak ezarritako errekargu eta interesak sorraraziko dituzte, eta betearazteko bideari jarraiki kobratuko dira. Horretaz gain, bihar Bentura Ruiz ipuin kontalariak euskarazko saio bat eskainiko du Artikako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan 4 urtetik gorako haurrentzat. Sarrera doakoa izango da, baina derrigorra izango da aldez aurretik gonbidapena hartzea. Eta bestalde, azaroaren 16ean, hau da datorren asteartean, Cómo ayudarles en las tareas escolares si no sabemos euskera tailerra eskainiko du Iñaki Eizmendik. Artigune 3 arratsaldeko 5etan izanen da. Hitzaldian, euskara ez dakiten gurasoei haien seme-alabei etxeko lanetan lagundu ahal izateko aholku eta tresnak emango zaizkie. Tailerra doakoa izanen da, baina beharrezkoa da lehenago 012 telefonoaren bidez izena ematea. Iruñean, aste honetan hasi dira Gazteluko plazako kioskoa garbitu eta zaharberritzeko lanak. Datozen 3 asteetan azaleko zikinkeria, onddoak eta likenak kentzeko esku hartuko da, eta pitzadurak edo elementu batzuen higadura konpontzeko besteak beste. Jarrera kontserbatzailearekin esku hartuko da monumentuan. Lanen aurrekontuak 38.000 euro jotzen du. Horretaz gain, azaroaren 19 bitarte, proiektuak aurkezten halko dira ikasturte honetako Iruñeko udaletxearen ikaskuntza eta zerbitzuko proiektuen APS sarietarako deialdian. APS hezkuntza etapa bakoitzeko kurrikulumean oinarritutako ikaskuntza prozesuak eta ikasle komunitateari zerbitzua ematea uztartzen dituen metodologia didaktikoa da. Modu horretan, eduki akademikoak tokiko ingurua zein ingurune globala hobetzeko ekintzekin lotu eta elkarrekin erlazionatzen dira. Horrela, neskek eta mutilek beren ezagutzak aplikatzen dituzte gizarte eraldaketan, gizalegezko konpromiso solidarioan eta aldi berean jarduera horiek beren ikaskuntzei zentzua eman eta horiek indartzen dituzte. Hiriko ikastetxe publiko eta itunduek eta hezkuntza esparruan interesa duten entitate edo elkarteek beren proposamenak 4 kategoriatan aurkez ditzakete, aurreko edizioetan zeuden 3 modalitateekin alderatuta. Lehiaketako kategoria bakoitzerako 2 sari ezarri dira, 1.500 eta 1.000 eurokoak, proiektuaren garapena ahalbidetzeko. Deialdia osotara 10.000 euro zornituta dago. Lehen 3 kategoriak hezkuntza sistemari soilik lotuta daude, bloketan, haur eta lehen hezkuntza, DBH batxilergoa eta lanbide heziketa. Azken honi, lehenengo aldiz, arte ikaskuntza arautuetako zentroak gehitzen zaizkio, kontserbatorioa kasu. Gainera, 4. kategoria bat dago helburuen artean hezkuntza duten irabazi asmorik gabeko entitate edo elkarteentzat. Beti ere, bere proposamenean ikastetxe bat badago. Deialdi horretan parte hartu ahal izateko ezinbesteko betekizuna da gutxienez ikastetxeko irakasle batek egiaztatu ahal izatea prestakuntza jaso duela lan metodologia horretan. Eta gai aldatuz, Kaldereria kaleko udal lokaletan eginda Iruñeko kultura aniztasunaren 6. foroaren bilera, zeinak Fernando Sesma, hezkuntza, herritarren partaidetza eta Gazteriako alorreko zinegotzi ordizkariaren buru izan baitu udal teknikariek lagunduta. Gai zerrendari jarraiki hizpide izan dute Iruñeko kultura aniztasunaren eta herritartasun inklusiboaren diagnostikorako lanen aurretiazko egoera. Lan hori, Iruñeko udalak abiatu zuen Iruñeko gizartea osatzen duten kultura ezberdinen arteko bizikidetza maila eta haren kalitatea ezagutzeko. Saioan, 2022ko kultura aniztasunaren arloko lan proiektuei buruzko aurrerapenak egin dira, eta premia berriak hautemateari garrantzi berezia eman zaio. Hainbat ekintza aurreikusi dira da. Proposamenak jasotzeko lantegiak egitea urteko lehen Hiruilekoan eta lehenago migratzaileen eguna ospatzea abenduaren 18an.
Iruñeko udalaren erroldako datuen arabera, aurtengo apirilean herritarren 20,4 atzerrian jaio zen. Iruñeko kultura aniztasunaren foroa udalak 2016ko abenduan abiatu zuen topagunea da. Eskubideak benetan gauzatzearen eta herritar guztien aukera berdintasunaren alde lan egiteko. Eta oinarritzat hartzen du, kultura aniztasuna aberasgarria dela eta Iruñeko biztanle guztion ondarea dela. Orain, Nafarroako IESaren aurkako batzorde hiritarretik Luzia eta Jon etorri dira gure platora. Kaixo, bikote. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo. Ba, ondo. Bueno, hasteko ez, agian konta iguzue pixkat zer den batzorde honetan egiten duzuena. Vale. Bueno, gu gatozen batzordean lan anitzak egiten ditugu, baina batez ere bai gure gaiak eta baita ere gure helburuak alde batetik bada osasun sexuala sustatzea, bai giba eta bai sexu bidez transmititzen diren bestelako infekzioak prebenitzea eta saihestea, eta azkenik diskriminazio eta estigmaren aurka jokatzea. Orduan eskubideak aldarrikatzea, ezta? Hori da. Orduan, hortarako programa ezberdinak egin ditugu eta sortu genituen, orain dela, hurrengo urtean 35 urte beteko ditugu, orduan, egia da gure programak asko mantendu izan direla handiko gaur arte, eta beste batzuk moldatu izan ditugu, giba baita ere moldatu izan da urteetan zehar, ez? Hasiera batean egia da, batez ere bia parenteralaren bitartez transmititzen zen birusa zela eta gaur egun sexu bidez transmititzen den infekzioa da, ez? Beraz, hori kontuan izan da, gure programa baita ere moldatu izan ditugu. Bai, adibidez, hasieran ziringatrukea garrantzi handia zuen, eta gaur egun, arrisku murrizketa programak beti garrantzi izan du, eta orain gehien egiten duguna material preventiboaren banaketa da. Eta materiala honitzen daukagu, zeren praktikak ere pluralak direla. Adibidez, kondoi maskulinoa edo femeninoa, interno edo externo. Eta gero badaukagu beste programa batzuk, adibidez elikagai banaketa, esklusio sozialekin pertsonarekin lan egiten dugu, eta horrelako programa bat elikagaien banaketa. Gero bestaldetik osasun sexuala sustatzeko LGTBIQ kolektiboan hortarako baita ere programa daukagu, egia da historikoki gehi kolektiboak eta gehi pertsonak sentsibilizazio handia izan dutela, baina guretzat baita ere kolektiboaren beste izkiak baita ere nabarmendu nahi ditugu eta kontuan izan, lesbianak, transexualak, eta hortarako baita ere programa zehatzak egiten edo sortzen ditugu. Baita ere gibaren frogazkarra egiten dugu, gainera orai pasaren hilabetean izan zen gibaren frogaren eguna. Unibertsitatean egon ginela, oso arrakasta izan zela. Eta goian bertan Iruñean. Orduan, guk eskaintzen dugun froga azkarra, anonimoa... Eta mosutruk izaten dela. Jende asko egin zuen, aprobetxatu zuen orduan. Azkenean oso garrantzitsua da guretzako gure batzordean egiten dugun interbentzioa nola beste espazioetara eramatera. Kalera kasu honetan. Eta batez ere unibertsitatean gazte asko hurbildu ziren, egun bertan eta bestela baita ere hitzordu hartu zuten gure batzordean egiteko. Orduan, aproposa ikusten dugu gazteak dauden eta gauden lekutara froga eta gure zerbitzuak hurbiltzea. Adibidez, hurbiltzearen kontuarekin Disfrutatu Fest programa daukagu, egoak
egoarekin lan egiten dugula. Eta Gazteriaren Kontseiluarekin bate, 3 gaude kanpainan. Eta horrekin egiten duguna da jai esparruetan nolabait esan duguna arrisku murrizketa informazioa eta material preventiboa eskuragai egotea. Adibidez, 26 tafailan egongo gara txik mafiarekin, eta gero atortzun jaialdian egongo gara. Orduan saiatzen zarete ez, pixkat gazteak egoten diren eremu horietan kokatzen ere, eta hiengana nolabait gerturatzen. Bai, eta kanpaina honetan baitare egiten duguna eta kontzertuetan sartzeko eta kanpaina nolabait integratzeko hartzen ditugu kontzertuan edo festivalean jotzen duten taldeen letrak, abestien letrak, nolabait aztertzen ditugu eta horietatik ateratzen ditugu tratu onak nolabait hori mahai gainean jartzen dituzten letrak. Hauekin egiten ditugu tarjetero batzuk, eta gero da kontzertuetan banatzen duguna. Letren baitare tarjetero txiki bat, preservatibo eta lubrikantearekin, eta informazio pixko bat pauta txiki batzuk ematen. Orduan, kanpaina desberdin asko ez dituzue, eta helburu desberdin asko ere bai, orduan. Bai, azkenean Giba gure bizitzako alderdi asko ukitzen ditu, eta gure programa baita ere abaniko hori hartu behar dituzte. Eta ez bakarrik Giba, ez? Beste gaixotasun, sexu transmisio bidezko gaixotasunak ere. Bai, hori xe. Orain ez, tailer bat antolatu duzue, azarorako, begiratu aurrez aurre, izenburua duena, eta zertan datza tailer honek? Tailer honek, ez dugu esan, baina baita ere formakuntza programa daukagu, ez eta formaziorako, tailer ezberdinak egiten ditugu gazte taldeekin, baita emakume taldeekin, eta hau da, guk egiten dugun tailer bat, asteburu bat hartzen duen tailerra da, eta guk hemen egiten dugu alde batetik bai Giba eta sexu bidez transmititzen diren informazioa eta kalitatezko informazioa, informazioa badaukagu eskuragai, baina baita ere kalitatezkoa izatea garrantzitsua da. Eta hontan bada Gibak hartzen dituen alderdi ezberdinetaz reflexionatzeko tailerra. Alde batetik Gibaren inguruan dauzkagun portaerak, jarrerak, ezagutzeak landuko ditugu. Bai, gizarte alderdiak, gizartea hartzen dituen edo, dutxo bat, zeliatzen ari nahi. Gizarte alderdi buruz baita ere hausnartuko dugu eta alderdi emozionalak, ez? Zer gehiago landuko ditugu neurri prebentzioak, zeintzuk diren, nola erabili eta nola hauek erabiliz gero gure harremanak osasungarriak izan aldira eta baita ere gogo betegarriagoak, ez? Eta azkenik landuko dugu bai sexualitatea eta erotika. Egia da Giba eta arrisku praktiketaz hitz egiten dugunean koitoan jartzen dugu begirada, baina guretzat inportantea da koitotik ateratzea, begirada zabal bat eskaintzea, ze gure gorputza plazerra sentitzeko aukera mila dauzkagu eta baita ere koitotik ateratzen diren praktikak, eta bestelako sexu praktikak arriskurik ez dauzkatelako, eta orduan baita ere hori garrantzitua da, eta tailerran landuko dugun gaia. Asteburu batean zehar, egingo duzu? Hori da, bai. Ostiral arratsaldean hasiko gara, gero larunbat osoa eta igande goizean, bai. Alderdi desberdin horiek, aipatu dituzunak landuz. Hori da. Eta orain, somatu duzuen nolabait pandemiarekin eragina izan duela, ez? Infekzio hauetan nolabait zerbait aldatu da edo... Bai, bi idei nagusi daude gutxi gara bera, pandemia arlo guztietan uste dute... Aldatu gaitu, ez? Bai, gutxi gara bera, bai. Eta alde batetik izango zen, konfinamendu momentuan izan zegoela, nola esan, murrizketa bat, ez? Gure arteko harremanetan murrizketa bat. Eta honengatik
tarte horietan egon zen datuak ez direla oso fidagarriak, zeren froga egiteko edo horrelako gauzak egiteko ez zegoen. Aukerarik, ez? Baina bai gero datuetan bai egon dela igoera notagarri bat gaixotasun diagnostikoetan. Hori behin kalera atera garen momentutik? Bai, 2021 batean. Bai, sifilis edo gonorrea edo klamidia. Bai, batez ere klamidia. Bai, kasuak asko igo direla. Eta abuztutik honetara 17 GIP kasu egon direla Nafarroan. Hori asko da, ez? Bai, mantentzen dira 2008ko kasuekin, baina guretzat hori gustura arte 17 kasu berri izatea kasu asko dira eta guretzat nolabait kezkagarriak. Eta gainera ikusten dugu nola beste infekzioa gorakada egin dutenez, zer esan nahi du, gizartean arrisku praktikak izaten ditugula, ez? Orduan, gibaren kasuan egia da prebentziorako estrategia asko dauzkagula, ez dela bakarrik preserbatiboa, baizik eta PrEP tratamendua existitzen dela, giba duten pertsonek tratamenduan daudenean detekta ezina, transmititu ezina direla, beraz prebentzioa egiteko beste era da, eta orduan uste dugu faktore horiek eta prebentziorako beste estrategia hauek egiten ari direla gibaren kasuak nolabait beste infekzioak bezala gorakada handia ez izatea, baina hala eta guztiz ere guretzat kasu asko dira 17 kasu berri izatea Nafarroan. Momentu hauetan edo gaur egun ez, zeintzuk dira gaixotasun ohikoenak? Lehen esan dut bezala, klamidia, sifilia eta gonorrea. Eta nola identifikatu daitezke ez, gaixotasun hauek edo, eta zergatik da garrantzitsua gainera identifikatzen jakitea? Esan, aurrera. Sexu transmisioko gaixotasunak badaukatela sintoma batzuk oso nola esan identifikatu aldituena pertsona berak, ez? Adibidez, vaginako jarioaren kolorea aldatzen da, adibideren bat, mina sortzen da pisa egiterakoan, eta holakoak dauzkagunean, identifikatu aldugu infekzioren bat daukagula. Egia da froga egin behar dugula, froga edo lagina baten bitartez jakit dezakegu sexu bidez transmititzen diren infekzioren bat daukagunala ez, eta guztiak antibiotikoarekin tratatu aldira. Baina oso garrantzitsua da identifikatzea, ez? Eta froga hori egitea. Lehenbailen identifikatzea, zeren horrela nolabait gure osasunerako kalteak murrizten direla. Identifikatuz gero eta tratamendua ez, ahalik eta azkarren. Alde handia dago gibaren kasuan, egia da gibak ez daukala sintoma zehatzik, eta giba daukagula jakiteko erabakarra frogaren bidez da, ez? Horretarako, berriro ere eskaini gure batzordean frogazkagarra egin aldugula, baina baita ere osasun zentroetan eska dezakegula eta horren bidez egitea. Eta IESaren inguruan esango zenukete oraindik ere ez jakintasuna nagusitzen dela? Bai, lehen esan dugun bezala, sexu transmisioko kasu igoera hori, nolabait erakusten du desinformazio bat egoten dela. Zeren prebenitzeko moduak eskuragarri daude eta gure baita ere, ikusi duguna urte hauetan bai diskriminazioa eta gibaren inguruan existitzen den estigma nolabait giba urrun bizitzea ondorioa dakarrela, ez? Orduan hortarako, gu argi daukagu pertsona guztiak gibarekin edo gibat afektatuta gaudela,
eta horri kontuan izan behar dugula, beraz, arriskuren praktikaren bat izan ez gero, eta arrisku praktiketaz hitz egiten dugunean, preserbatibari gabeko penetrazioetaz hitz egiten dugu, froga egitera animatzen dugula pertsona guztioi, ez? Eta hola nolabait, ze baita ere gure batzordean hartzen ditugu onusidak eskaintzen dituen helburuak. Zeintzuk dira helburu hauek, igual atera dira eta bestelakotan hitz egin dugu hauei buruz, baina badira 85 helburuak. Zer esan nahi dute? Bagi baduten pertsonen 85%ak jakitea, horretarako froga bada gure bide bakarra. Gero, giba duten 85% pertsonek tratamenduan izatea, eta tratamenduan dauden 85% pertsonek detekta ezina egoeran izatea. Honekin zer lortuko genuke? Gibarekin bukatzea, azkenean guztiok baldin badaukagula tratamenduan eta detekta ezina, beraz, transmititu ezina baldin bagara, izango litzateke guretzat helburu, zero diagnostiko berri izateko helburua, orduan, horregatik garrantzitsua da. Bai, hori da. Horren alde egiten duzu denan. Eta, sexu osasunaren inguruan, ze uste duzu jakin beharko genukeela denok? Edo agian, badago horrela zerbait jendeak ez dakiena, eta nolabait basikoa dela, garrantzitsua dena? Esan dugun bezala, en plan, prebenitzeko moduak oso eskuragarriak daudela, eta ere badaudela 1000 praktika sexualak ez dituela arriskurik. Eta nolabait ere sexu ezekitarekin nolabait bakoitzaren sexualitatea ondo bizitzeko eta ondo bizitzeko tresna dela, eta uste dugula gu beti izan dugu errebindikazio hori gure batzordean, sexu heziketa orain eskola planaren bidez egiten ari dena esartzea, eskoletan eta ikastoletan izatea haurtzarotik helduak egiten garen erarte, orduan uste dugu hori Jonek esaten zuen bezala, tresna proposa dela eta bide ona dela gure osasun sexuala sustatzeko eta berez prebentzioa gure harreman sexualetan barne izateko, ez? Sobre todo bratak izateko, nolabait positibo bezala bizitzea gure sexualitatean. Dena ez, askotan prebentzio neurri hauek ezagutzen ditugu, baina ez ditugu burutzen edo. Ez ditugu gureak egiten horregatik, komentatzen genuelako, ze giba eta beste infekzio batzuk, urrun bizitzen baldin baditugu gurekin zer ikusia ez dutela, azkenean ez dugu hortan, eta bizitzako bestelakotan baita ikusten dugu, ez dakit bakotxea gidatzerakoan, nik ez baldin badut arrisku hori ala nerea egiten, azkarrago joango naizkotzarekin eta hola gertatzen da bizitzako bestelako kasutan, orduan hontan, gauza da hori gurea egitea egiba baita ere, eta baita ere ezagutzea zer esan nahi duen gure bizitzan, egia da osasun aldetik abantai edo aurrera pauso asko izan direla, baino gizarte aldetik diskriminazioa eta estigma oso gogorra da orainkoan ere, eta hori gure bizitzako proiektuak markatzen ditu, aita eta amak izan nahi baldin baditugu, lanera joaterakoan, ez da gauza erraza gibaduna garela esatea, eta hori kontuan izan behar dugu prebentzioan, ez? Esango zenukete badagoela horrela gaur egun oraindik ere mitoren bat desegin beharrekoa? Batez ere, oraindik ere hitz egiten da arrisku kolektiboetaz, gu oso argi eta beti hori esan dugu arrisku praktiketaz hitz egin behar dugula, eta hori da, arrisku praktikak edonork izan aldituela, eta beraz, ez da zure orientazioarengatik, zure lanagatik ez daukazu arrisku gehiago, baizik eta zuk mantentzen dituzun praktikengatik, barkatu. Orduan, hori, argi ez da baita ere
giba transmititzeko 3 faktore eman behar direla, alde batetik giba izatea, ez giba pertsona egotea harreman hortan, normalean ez dakigu, pertsonak igual ez daki, baina guk ez dakigu harremanak mantentzen dugun pertsonaren osasuna nolakoa den ala ez. Bestaldetik izan behar da giba transmititu dezakeen fluxuren bat, hauek dira odola, hasia eta fluxu vaginala, eta azkenean zauri ireki batekin kontaktuan egon behar da, beste pertsonaren odol torrontearekin kontaktuan egoteko. Eta hauek izan daiteke zauri ireki bat edo mukosen bidez. Orduan zergatik esaten ditugu penetraziozko praktikak arriskutsuenak direla, 3 faktore hauek, preserbatiboa erabiltzen ez baldin badugu, kontaktuan izan aldirelako. Vale, eta bueno, azken hilabete hauetan komunikabideetan eta horrela ikusi izan dugu, sexu transmisioko infekzioak handitzen ari direla, aipatu dugu, lehen ere, kezkagarriak diren datu batzuk. Zergatik uste duzue gertatzen ari dela hau? Elkarrizketan esan dugun bezala, ez? En plan, azkenean nolabait gazteria ikusten ez badu berak egiten gai honek konkretuki. Ez badu sentitzen ez? Ez badu berak sentitzen. Arrisku hori edo? Hori. Faktore askoren baketa da, ez? Alde batetik hori, Jonek esaten duena, beste aldetik guk ez dugu ezagutu giba eta IESa den hasierako urte horiek eta gizartean izan zuten inpaktoa, ez? Eta oso handia izan da, eta hori ez ezagutzea, hori ez bizitzeak uste dugu nolabait baita ere zerikusia daukala datu hauekin, kanpainak ez izatea, egia da azkenengo urtetan instituzioetatik atera direla kanpainak, ezagutu izan dugu Koneko kanpaina, baino izan dira urte asko kanpainarik gabe, sexu heziketa baita ere beharrezkoa da datu hauek aldatzeko, eta orduan uste dugu gai asko landu behar ditugula datu hauei buelta emateko. Orduan infekzio berri gehienak pertsona gazteengan ematen ari dira, kutsatze hauek. Bai, nolabait hori kasuak eta kasu berrien adina beheratu egin da, baina, ez ahaztu baita ere, hori ezan duguna, gizarte orokorreko gaia dela, infekzioa dela, eta guztiok implikatu behar garela honen erantzunean. Eta gauzak horrela egonda, etorkizunak kezkatzen zaituzte, ala ze uste duzu ez? Nolakoa izango da joera? Esan dugunez, gauzak ez baldin badira aldatzen sozialki edo instituzionalki, badago erantzunik, joera gorantz izango da, baina honengatik jarraitu behar dugu bide honekin, sexu heziketa aldarrikatzen, nolabait espazio guztietan gai honetaz hitz egitea, sustatzea, eta nire ustez bide honean gabiltza, baina ez. Baina oraindik ere ezin gara lasaitu, ez? Horixe da, lanean jarraitu behar dugu. Batzordea fundatu edo jaioeran izan ziren pertsonak, garai hortan, esaten bazieten orain egun beharrezkoak izango ginatekela, ez duten sinestuko, ez? Bai, honekin lehenago bukatuko genuela, eta gainera, egia da lanean, eta ikusten dugu, bide luzea daukagula oraindik, ez? Eta gainera, 2 urte hauetan ikusi duguna, COVID-aren erantzuna hain azkarra izan da, eta gure galdera eta betiko galdera eta egibarekin gertatzen da, ez? Zergatik ezin izan dugu erantzuna hain azkarra izan. Hor urtzen dugu, nor entzuten ari den elkarrizketa hau, eta nor harrapatzen duen galdera, eta zer egin dezakegun gibarekin bukatzeko. Eta lehen aipatu dugunez, tailerrera itzuli, esan dugu azaroan izango dela, baina ez dugu esan ez, noiz eta non izango den? Azaroko, hurrengo asteko... Hurrengo asteburuan izango da. Asteburuan 19, 20 eta 21 egunetan, eta plazaran izango da.
musutruk, garrantzitsua da, hori baita ere kontuan izatea, ze hori Iruñeko udaletxearen eta gobernuaren diru laguntzarekin egiten dugu tailerra. Eta bueno, gibari buruz hausnartzeko gogoak dauzkan edonork etor daiteke, bai hori gazteak, emakumean, profesionalak, tailer irekia da, eta bueno, animatzen du. Gizartearentzat, ez? Publiko osoarentzat izan. Bai, hori da, gizarte ororentzat, eta orduan, besterik gabe, animatzen den edonor, gurekin kontaktuan jarri alda, edo gure lokaletik pasa, Carmen Kaleko 13. basu gaude Iruñean, eta hori besterik gabe apuntatu izena eman, eta gurekin asteburua pasa, eta gibaz hausnartuko dugu esparru horretan. Eta nolakoa izango da, hausnarketa hori nola egingo duzue, egongo dira ezakite hitzaldiak, ala zer egingo duzue? Bai, guk batez ere dinamika aktiboak erabiltzen dugu. Baita ere, igual hasierako saioan ez badaukagu azalpena hori, teoriko den parte bat, ze informazioa bada, informazioa da eta... garrantzi handiko edo lehendabiziko pausoa dela, ez dela ateratzen, baina... Kokatzeko edo sartzeko. Hori da, orduan lehendabiziko saioa teorikoagoa da, baina gero besteak, dinamika aktiboak. Ponente ezberdinak izango ditugu, 3 konkretuki. Historikoki komin harremana izan duten pertsonak dira. Eta hori izango da, azkenean hori parte hartzera etorri bar gara, pixko bat hori aktiboki, eta besterik gabe. Gero baita ere izan ditugun esperientzia edo pasaden esperientziak, baita ere taldean, talde polita egiten da, azkenean asteburu oso bat pasatzen dugu, guztiak gauza bera egiten, eta urtikan baita ere harremanak ateratzen dira, gerorako, eta oso polita da baita ere hor sortzen den klima hori eta energia. Hausnartzeko eta ikasteko espazio bat sortzen da hor. Honegatik egiten dugu asteburu osoa. Nolabait indar gehiago izateko eta grupo hori indartsuagoa izateko. Primeran, ez dakitez, amaitzeko zerbait faltatu izan den, aipatzeko bestela zen mezurekin bukatzea gustatuko litzaizueke? Besterik gabe, ikasi ditugun gauzak mantentzea, atzerako pausorik ez emateko, ze asko kostatzen da gauzak lortzea, baina gero atzera pausoak oso erraz eman aldira, eta horretan lan egin behar dugu daukaguna mantentzea gutxienez, eta hortikan aurrera egitea. Eta pertsonak hori erdigunean beti izatea, gure interbentzio guztietan, eta besterik gabe hori, esandakoa guztion gauza dela, gibaren erantzunean gizarte osoa inplikatu behar garela, eta... Eta zeinketen iraultza ez hastea, guztiz zaindu behar garela. Gu eta ingurukoak, ez? Hori da. Guk zaintzen dugu gure ingurua. Hori da, bale. Mila esker, bikote, etortzeagatik eta guzti honen berri, emateagatik. Bale, mila esker zuei. Beno gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker horregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.